Aspaldiko gizakion ametsa lebitatzea edo hegal egitea izan da. Izatez, gaur egun ere, hau egiten duten artistak kalean ikusten ditugunean, gure hiriko jaietan, liluratuak geratzen gara, naiz eta hauek aspalditik ezagunak diren jogien trukoak erabili. Bueno, guk ez dugu hontaz hitz egingo. Gure helburua izango da levitazioa aztertzea, baina fisikan ikuspuntutik. Agian hontaz hitz egiterakoan, burura etortzen zaigun lehenengo gauza edo, da heliozko globoak nola gorantza egiten duten. Eta horretarako ezinbestekoa dugu Arkimedesen printzipioa. Ez dakit goratzen baduzue, gorputza bat, fluido baten barruan sartuta dagoenean, honek bulkada bat gorantza dena jasatzen du. Bulkada hori pisua baina handia badugu, orduan gorantza joango da. Horretarako, gertatu behar dena da, gertatzen den bezala, helioaren dentsitatea airearena baino txikiago izatea. Gero bestaldetik, hegazkinek hegala egiten dute ere, eta basaltzeko beste printzipioa, behar dugu Bernoulliren printzipioa. Hortxe irudikatuta daukagu hegoaren sekzio transbertsala. Hegazkina aurrera antza doanean, aireak inguratzen du hegoa bai goitik eta betik. Eta honetarako ezinbestekoa dugu klabea dana, da goitik doan airearen abiadura betik doana baino handiago izatea. Ze, Bernoulliren printzipioen arabera, zenbat eta abiadura handiago izan, aireak egiten duen presioa txikiagoa dalako. Eta hau dela eta orduan, goitik aireak egiten duen presioa, betik egiten duena baino txikiagoa dugu. Eta orduan, bien batura aztertzerakoan, gorantzko ekarpen bat geratzen zaigu. Eta gorantzko ekarpen hori pisua baino handiago badugu, orduan hegazkina hegal egiten du. Hori bai, honetarako ezinbestekoa dugu hegazkina airearen barruan egotea. Beraz, bitartekari hori ezinbestekoa dugu. Hementxe, beste aurrera pausu bat eman nahi dugu. Posiblea da levitatzea bitartekari hori izan gabe? Horretarako lurraren erakarpen indarra gainditu behar dugu eta ulortzeko ezagutzen ditugun indarrak erabiliko ditugu. Aula eta bortitza bakarrik nukleoen barruan gertatzen dira, beraz ez dira interesanteak. Gravitatoria normalean oso txikia izaten hori da. Indar elektromagnetikoa da gure interesatzen zaiguna, eta hemen indar magnetikoan zentratuko gara. Bauden material batzu ferromagnetikoak direnak, imanak, burdina adibidez, eta hauek bi polo dauzkate, iparpoloa eta hegopoloa. Eta ezagutzen duzun bezala, polo berdinen arteko indarra alderapen indarra dugu. Orduan, era horretan jartzen badugu vertikal batean bi iman, bien artean alderapen indarra bat gertatzen da, eta hau dela eta orduan levitatzeko posibilitate bat daukagu. Baina hau saiatzen badugu ikusiko genuke nola egoera ezegonkorra dugula, beraz horrela ez dugu levitaziorik lortzen. Ziba edo trompa bat mailaren vertikalian jarriezkero erortzen da. Oreka ezegonkorra dalako. Baina biraka ipinezkero artez mantentzen da. Lortu dugu oreka egonkortzea. Zergatik ez idea hau erabili bi imanen arteko levitazio magnetikoa egonkortzeko, hau da levitroian egiten dana. Oinarri hori magnetikoa da. Trompoa imana bat daukagu. Bata bestean gainean jarriezkero badakigu oreka ezegonkorra dala trompoa bera buelta ematen duelako. Baina trompa biraka ipinezkero, jar dezagun levitroia martxan. Horretarako trompoa biraka jartzen dugu euskarriaren gainean eta euskarria altzatu egiten dugu poliki levitatzen hasten dela ikusi arte eta orduan euskarria erretiratzen dugu eta hortxe dugu. Trompoa levitatzen, biraka, eskua pasatu indezakegu tartetik eta ez du inolako ere eraginik jarraitzen dugu levitatzen. Hasta trompoa jar dezakegu basu baten barruan eta ez badugu ikutzen levitatzen jarraitzen du ere. Trompoa biraka eta levitatzen dago, zenetat bai trompoa eta oinarria imanak direlako. Eta bien polarizazioak aurkakoak dira eta orduan trompoaren gainean alderapen indar bat agertzen da. Alderapen indar hori pisua baina handiagoa denez orduan levitatzen ari da. Baina hortaz gain ezinbestekoa da biraka egotea, ze biraka ez balego, orduan buelta emango luke eta levitatzeari utziko lioke. Aluminizko paper bat ere jarri dugu eta ez du inolako eraginik. Esku artean ere bildu egin dezakegu eraginik gabe. Hori bai, bitartean dauden eremu magnetikoa perturbatzen baditugu eragin larriak izan ditzakegu. Adibidez, burdinezko laban batekin hurbiltzen bagara, orduan bai levitatzeari uzten diola. Badaude material diamagnetikoak ere.
Hauek ez daukate imanazio permanenterik imanekin gertatzen den bezala. Hori bai, kanpoko iman batera hurbiltzen baditugu, orduan material hauetan kontrakoa den eremu magnetiko bat induzitzen dugu. Hau da, material hau kontrako polarizazioa duen iman bat bezala portatzen da. Beraz, hauen artean alderapen indar bat agertzen da ere. Eta orduan badago lebitatzeko aukera bat. Atzamar artean dudana grafitozko xafla bat dugu. Lapitzetan dugunaren antzekoa. Grafitoa diamagnetikoa da. Beraz, hortxe dagoen imanen gainean jarrizkero, lebitatzen ari da. Ikusten duzuen bezala. Baina kasu honetan lebitazioa egonkorra da. Zeren eta grafitoan sortzen den eremu magnetikoa kanpoko eremu magnetikoari egokitzen dalako. Baina grafitoa ez da dagoen elementu diamagnetiko bakarra. Ura ere diamagnetikoa da. Hemen dugu ur tanta bat kabitate magnetiko batean. Ura diamagnetikoa da eta lebitatzen du. Gizakiok batez ere ura gara. Orduan ur tanta horren ordez, igela jartzen badugu, igela bera lebitatzen egongo litzateke. Eta gu ere, kabitate magnetiko handi batean jarriz gero, lebitatzen egongo inatekeen ere. Igelak nola lebitatzen duten lana publikatu eta Michael Berryk eta Alex Hemek 2000. Urtean Ig Nobel saria jaso zuten. Sari honek saritzen ditu ikerkuntza arraroak direnak, bitxiak direnak, batzuk antinobel bezala konsideratzen dute, nire ustez hori baino askoz gehiago da. Hemen ikus dezakezue zeremonia celebre horren irudi bat. Izatez interesantea dana, bitxia dana, Alex Hemek, Konstantino Bosalofekin batera, 2010. Urtean jaso zuela fisikako Nobel saria bidimentsioko grafenoak aurkitzeagatik. Supereroaleak ere diamagnetikoak dira. Baina lehenengo laburrean bada ere supereroaleak zer diren aztertuko dugu. Erresistentzia elektrikoen arabera badakigu eroaleak, erdi eroaleak, isolatzaileak daudela, eta gainera sistema hauetan erresistentzia elektrikoa ez da konstantea, baizik eta ingurugiroko baldintzarekin aldatzen dira. Adibidez, temperaturarekin. Temperatura jeistean eroaletan erresistentzia elektrikoa jeisten da ere. Baina baude material batzuk non temperatura kritiko batera iristerakoan, honen erresistentzia zero egiten da. Hauek dira supereroaleak. Hementxe supereroaletan, adibidez, elektroiak bikoteka dijoazte. Beraz, supereroalen egoera da gauza erabat bitxia, diferentea. Hori bai horretarako TC hori oso txikia izaten da. Hementxe alboan daukazue supereroalearen adibide bat. Ikusten duzuenez, oso material komplikatua dugu, oxigenoa, kuprea, bario, itrioa dauka. Izatez honen TCA da -150 Kelvin. Erronka izango litzateke material bat aurkitzea non TC hori ingurugiroko temperatura den. Beste ezaugarrien artean, supereroa hauek diamagnetikoak dira. Eta adibidez, osten baditugu nitrogenoa erabilitzakegu horretarako eta iman bat gainean jartzen badugu lebitatzen geratuko litzateke. Materiala nitrogenoen bidez osterakoan, supereroa bihurtzen da eta baita diamagnetikoa. Iman txiki bat gainean jartzerakoan, lebitatzen du, irudian ikusten dugun bezala. Hori bai temperatura igotzerakoan, ezaugarri bitxi horiek desagertuko dira eta baita lebitazioa. Ikusi dugun lebitazio magnetikoen aplikazioa tren hegalarietan ditugu. Tren hauek railen gainetik dijoazte, ez dute railek ikutzen. Beraz, daukaten erresistentzia mekanikoa oso txikia da eta hau dela eta lortu dezaketen abiadurak itzelak dira. Izatez, materialetan ikusi dugun ezaugarri fisiko arraro horien jatorria, materialetan agertzen diren elektroi atomoen kopuruan dago. Adibidez, dado baten neurriko volumen batean, 4 bat inguru elektroi atomo daude. Ondorioz, bai lortu dezakegula airerik gabeko lebitazioa. Eta horretarako ezinbestekoa izan dugu materialetan agertzen diren propietate bitxietan oinarritzea. Adibidez, ferromagnetismoa, diamagnetismoa eta supereroankortasuna.